bai, eskatuko dugu adimen artifizialari, bai, rol bat hartzeko, eta baita ere norentzako edukia izango da, bai? Hezkuntza testu inguruan, adibide moduan, jar genezake maila edo zikloa, bai? Non ari garen lanean, zein espezialetan ari garen, eta ondoren zein den gure rola, edo irakasle arrut moduan ari garen, pedagogo moduan, orientatzaile, zuzendari, bai, bueno, segun eta informazioa garrantzitsua baldin bada, rol hori aldatzen baldin bada, garrantzitsua dela ikuste baldin badugu, orduan jarri egingo genuke, idatzi egingo genioke adimen artifizialari. Bai? Ondoren izango litzateke ekintza eta edukia. Hau da, adimen artifizialari zehaztu beharko diogu zer egitea nahi duen guretzako. Bai? Orduan, hor aditz moduan izan daitezke. Bai? Hor adibide batzuk egin, sortu, diseinatu, azaldu, bai? Batzuk baituzue. Eta bigarrengo zati izango litzateke, zein eduki mota sortzea nahi dugun, bai? Errubrika bat sortzea nahi dugun, galdetegi bat sortzea nahi dugun, taula bat, bai? Izan daitezke mila eduki mota, bai? Orduan, garbi izan behar dugu, zer lortu nahi dugun, adimen artifizialeri zer nahi dugun eskatzea. Ondoren baita ere, lehen aipatu bezala, testu ingurua, bai? Helburu hori lortzeko zerbait garrantzitsu baldin bada, testu inguruak markatzen baldin badugu, horren gaineko informazio eman beharko diogu. Eta jarraian, mugak zehaztea. Eduki honek, zenbateko luzera izan behar duen, bai, idazkera zein tonutako izan behar duen, friendlya izan behar duen, errazago ulertzeko, edo maila jasoago batekoa den, bai, zein estilotan dagoen, bueno, hor ditugu hainbat muga mota jartzea, muga edo zehaztapenak. Bigarrengoa, irudiak sortzeko izango litzateke. Hemen ere, gauza bera, puntu ezberdinak kontuan hartu beharko ditugu. Lehenbizikoa izango da zein irudi mota den zehaztea. Zirriborro bat, bozetoa, argazkia, marrazkia, bai, segun eta zer lortzen nahi dugun, zein forma eduki behar duen. Bigarrengoa zein izango den gaia, bai, argazki horretan zer agertzea nahi dugu. Pertsona bat, animalia bat, objektua, ideia, bai, izan daiteke edozein gauza, bai, baina garbi izan behar dugu zer lortzea nahi dugun guk irudi horretan, zer egotea nahi dugun. Ondoren, irudiaren elementuak, zein elementu nagusi dituen deskribatzea. Sujetu baldin bada, pertsona bat, animalian bat baldin bada, zer ari da egiten, zer gertatzen ari da, eta ekintza horretan. Jarraian baita ere, irudiaren tonua, zein emozio, pertsona baldin bada, triste agertzen den, irribarretxua agertzen den, zein giro dagon zehaztea. Eta azkenik, ondoaren deskribapena. Bertan, esango dugu, testu ingurua eta leku horretan, zer gertatzen den. Izan daiteke adibidez, euria egiten ari da, egun eguzkitsua izatea, eta zerbait inguruan zer dagon. Hurrengoa litzateke irudiaren doikuntza espezifikoak. Hemen, lotuta dago litzateke argazkigintzako ezaugarriekin. Nolakoa izatea nahi dugu. Horien artean jarri ditugu puntu batzuk, estilo artistikoa zein den definitzea, tonu emozionala, doikuntza fotografikoak, edo urrutitik ateratakoa dan, gertutik ateratakoa dan, zein tamainatako irudia izan behar duen, zein kalitatekoa, eta zein fitxategi motan jaso nahi dugun, adimen artifizialak sortuko egun irudi hori. Hemen argazkigintzako zenbat eta ezagutza gehiago jakin, errazagoa izango da, buruan irudikatzen dugun hori, edo irudikatzeko aukera baldin badaukagu, errazago lortuko dugu emaitza hori jasotzea. Hirugarrengoa aurkezpena izango litzateke. Hemen ere, puntu ezberdinak lantzea garrantzitsua izango da, testuetan gertatzen den moduan, lehenbizi, rola eta audientzia, aurkezpen hau norentzat izango da, eta nork idatzia izango da, orduan, informazio hori emango diogu. Bigarrenik, aurkezpenaren gaia, zein gai landu nahi dugun, gai espezifiko bat baldin bada, zehaztuko dugu, zerri buruzkoa den. Eta baita ere, zenbateko iraupena, zenbat diapositiba edukitzea nahi dugun aurkezpen horrek. Eta baita ere, zein izango den aurkezpen horren egitura eta xehetasunak. Aurkibidea, sarrera, garapena, ondorioak, edo beste forma bateko egitura duen, eta baita ere, atal espezifiko